alberginia, kuiatxoa, garizain zuriak, tomatea, tipula, ontxoak, otarrainskak, esnegaina, zalda eta gurina. Azitzeko eta zerbaitetan laguntza nahi bane mazu? Bale, bueno, ni hasiko naiz kipula igual pixka potxatzen. Hori da, bai. Eta nahi badezu igual berdura pixkat zaintzurik zuritu. Hori da, gai zaintzuriak. Bai, eta nahi badezu albergina eta hori xerra batzuk itea. Bai, hori da, bai. Bueno, olio pixka botako deu. Eta martxan hasiko gara. Bai, hoixe. Hola, xe nahikoa. Igual sua pixkat igoko diou. Bai. Hola xen, ondo. Bai, indar pixkat hartu arte. Hori da. Guretzako zu hauek desberdina dira, ez da? Bai, hoixen. Gaseko gine ohituta. Hori da, bai. Baina moldatuko geha, hemen txen. Saietuk ega pixkat fin mosten. Bai. Hola, pixkat lehena egingo da Hori da, kipula ere. Ondo. Hola, xe. Oso. Hori da. Jetxiko diogu. Gaurko honetan etxe oso ezaguna dugu, Zumarragako etxe berri nola ez, ezta? Betiko etxea. Betiko etxea, hori da, bai. Uste, ia leku guztitan ezaguna gehala. Hori da, bai. Azken egun urte baino gehiago, izatea hor, bueno, lehen sagardoti bezala eta gero baduela, ez dakit, 30 urte edo pixka gehiago aziziela ja jatetxe bezala eta gero hotela intzuten ja igual pixkat, azken beste mugimendu bat azizan eta, bueno. Bai, pixkanaka, bai. Nik hori kontatzen dut, karo, garaia batzutan ez zeon hain beste bezero, eta pixkanaka beak erakusten zuen lana, zagardotei ez du Zumarra eta urretxu pixkat, indarra hartu zuen pixkat, industria zizanen pixkat indarrekin, orduan horri igual bultzau zan pixkat ere kanpotik jendea tortzea. Hori, eta bezero horiek atenditu inbertziala, eta hori da, bai. Eta gero denborakin ere jendea ere juten da fintzen orduan zu ere eskaintza horiek juten zea... Beti berdituzu. Bai, saiatzen zea betetzen. Bai. Así que, oso no. Zuk bertan zenbat urte, lanian? Ia 20 urte. Lehen praktikatan eta pixkatola zinitzen, eta ia 19 urte eguneroko martxan. Bai, zure lanbidea hori da. Bai, hoixe. Hori da, izate zertzea, Zumarragakoa baitara? Ni Zumarrakoa naiz, eitza auzokoa, oso importantea esatea, bestela gero sarretuko die, espada. Han labelakin garenak, así que, bai. Igual pixka jetxiko diou, zerretzeko, eta... Hori da. Alberginia izan behar da, zuritu tola? Bai, zuritu gabe, nola gatituta garen, eta olako igual sierra batzuk iken ditugu gero plantxan ikeko. Hori da, bai. Tomatea da sierra batzuk ingo ditugu. Atziko deu. Hola, xe. Tomatena sierra bakarrakin nahiko izango da. Bai. Hola, xe. Kartan ere lan egiten duzue, bertan industrialdea dagoelako, bezero asko, eta gero baita ere ezkontzak, baita duten die, bai. Azkenen, geha jatetxe bat, eguneroko martxa da, karta eta hori, baina gero azte bukaeretan, nahiko kapazidade handia daukeu, han lan iteko, eta eskontzak eta olako ospakizunak ere egiten ditugu. Bai, makina jende eskondu da bertan, ez da? Bai, azkenen pixkat, ez dakit, ohitura bezala, igual, Antioko basel izan eskondu, eta gero, baskaltzea, etxe berrira. Bertan, ona. Así que, uten da ja pixka potxatzen ja kipula. Bale, nik uste horrela ondo, ez da? Bai, baina igual, esan behar nizun, pare bat pusketa edo igual gehiegi, nola razio txiki jartzen ditugu, baina bueno. Bale, igual, lau bat horrela egingo ditugula, besteanak sobra nahi zu, ez da? Bai, igual pare bat txiki sartu jazu ere. Txiki bate, bai. Hola, xe, orduan geha, eta hori, eta zaintzurik ere bauz. Igual erditik moztuta, igual, volumen gehiegi esartzeko. Bai, paratera pixka. Horiek gero aprobetxauko dugu, gero beste puren bat edo zeozikeko. Hori, akordeko ditugu. Garro izaren bada biarretzi, behar bada erabiliko ditugu. Alkarrekin bostegunean jartu berdeu. Hoxe. Hola, erditikan ondo orduan? Bale, oso ondo. Bale. Hola, xe, oso ondo, Bili. Bale. Bueno, ja kipula ja pixkat inda daukeur, eta ontxuk ja inda ekarri ditut, ja pixkat azkarrago iteko, Hori da, bai. Motago ditugu, eta... Oliotan lasai, konfitatuta pixkat, ez da? Betxu hau justo laben indako die. Bai, labean. Susua ben, eta oliba oliokin, eta batxuri pixkakin. Bale. Zea, muturra jarri ditut. Dana jarri behar ditut hemen muturrekin igual nahikoa, isamurrako izango die, eta... Hori da, aukera mine ben, az? Oso ondo.
Bueno. Bale, otarrenxkak zein behar ditugu, zuritu? Zuritu, bai, zurituko ditugu. Zuritu. Oso ondo. Eta gero nahi batzu erditik partituko ditugu plantxan ikeko, bueno. Oso zuritu hau utzi gabe, ez? Kasu honetan dana. Nahi bat... Zune. Utzi ezagu, pixkat, bai. Hori da. Bueno, hau ja pixkarro gauta. Oinara gizalda botako dio, pixkat, estali eta pixka gehiago. Bai. Eta berezitasuna dauke krema honek ez deula ez maite nahik ez irinik erabiltzen. Nola, ontsubeak gorputz pixka dauken, nahiko dauke... Horixe aprobetxatu eta listo. Bai, gorputza eta testura emateko, krema testura emateko. Bai, eta zaldare tamainan bota, klaro, eta listo. Gatz pixka botako dio, neurrin, gero proboko dugu, eta gero ja puntxun jarriko dugu. Bai, hori da. Eta hau egiten nahi da bitartean jungo gara plantxan, ez da? Barazkia plantxan. Txin, jungo nahi baduzu erditik pixka zabaltzen. Hori da, bai. Holaxe. Hementxe bertan utzi dezakegu. Bai. Gero kanpoa juteko. Holaxe. Ondo. Orduan krema. Hoi hasi dezala irakitzen, eta gero jetxiko dio pixka sua, eta zu motelen pixka konfitatu edo egozin dezala. Hori da, bai. Zapore hartzeko. Ederki, juningo gara plantxa. Bale, oso ondo. Zerbait hartu behar dugu olioa kanpoko, bai, olioa eta gatza? Olio pixkat, emango deu, eta beste guzti kanpo daukeula. Bale, guazen ba. Hementxen, edarki asko. Oso ondo. Baina zoitu eta zabe, barruan dako ze zukaldia eta gaur hemen terrazan, ez da? Igual dipolitia, lanik egola guztua lan indezake. Hori da. Bueno, olio pixka botako dugu. Bai, eta ipiniko dugu. Eta bai, bakoitza beraldetik. Bai. Holaxe. Kabitzen da? Hola, gare. Listo. Oso ondo. Bai, zuko, kolokatu eta listo. Hasiko gehiken. Bai. Pare bat bakoitzeko nahiko izangoa gero platera montatzeko. Bai, arrazillo bat egiteko. Hoxe. Ondo. Hau zaintzurik oso goxo gelditzen diela. Bai, oso fina, bai. Holaxe. Bai. Eta tomatea ere. Igual ur pixkate askauko digu, baina... Baina berdin digu. Bai. Eta azkenen hemen pixkat zaporek olioa alde batetik bestea juten berdin zaigu. Azkenen dena batea juten da eta bata bestekin zapore goxoa hartuko. Hori da, beka mintxin entzuko ditugu. Oso ondo. Eta pixka zainduko dio. Bai. Ez dezan erre eta... Hori da. Ondo, etxe berri, ez da? Zenek ez du ezagutzen. Hori asko, batzuk ezkontzagatikan, beste batzuk bertakuten gehalako, urtean behin da bi aldiz hori da. Disfrutatzea, ondo pasatzea, ez? Hori da, azkenen hortako lanik jendego ere. Jendea juten danen, ondo pasatzea eta disfrutatzea. Hori. Hau, igual, ja, pixkat, txiko de pixkat, igual, segundu bat, pixka gehiago. Bai. Ondikeko. Egusik goxoa eta dena botatzen du, Bai. Bai, barazki hau bekola nola aldatu den, ez sensazio hau bai zartagian o plantxan eginda. Dule urte batzuk, esaten bai zu plantxan inbertzen ditula. Hori, bat egozio, ez zerren gabe, hori. Eromun, holaxe. Ez zuke, hogeita meretze urtetik nola jundan aldatzen, ez da? Bai. Asko. Sartu nintzanen, igual, ikasten geunden, igual, ez dakite, juten ginen leku da, de alto estanden ikasta eta ez dakit zer. Eta hor moda batzuk espumaz, eta konturatzen zea aldau dana, din da, jende gaztea, beste teknika batzuk eta beste zea batzuk dominatzen dituztela. Nik uste tomatea ja atatzeko modu da, hola? Bale, tomatea atako dugu, beste pixkatzen. Gatza botako dio. Bai. Eta otarreinskak ere, nik nahi hogez pixka bai, jugoso ateatzea. Bai, nahi aukera nahi horrelaxe. Olio pixka botako dio laguntzeko, bukatzen ja. Zu baltzinak izun berenjenak albergina izena duna euskera. Ez, nik ikasi barria, baita? Bai, pixkanaka bai. Nik gauza normalen emaztek enkargatzen da gauza hau eta pixkat zeuzetak edan pixkate kontrolatzen duen, Hori. Kalabazinai kuiatxoa ditzen zaio. Kuiatxoa da, guretik kalabazinale. Hori da. Eta berenjenai gure jarraitzen diguten badaki, alberginia, eta hemen gari zainzuriak. Gari zainzurik ere atako ditugu. Alberginia.
Hori da, izamendikan aurrea bakizu, Epa. Ba, ia platerea eruitzaigu, eta Ya está, oso barrura, ondo ba. pasen barrura. Barrura Hori ba. hartuko dut. Konforme. Hala ba. Beitu, ja Listo. ontsu krema pilpilen daukegu hemen. Hori da, arki. Oso ondo, ba, ja kasi igual itzaldu eta txikitu ingo deu. Bai, Eh? bai, Itzaldu birrindu, ditugu, birrindu mesedez. egiten da, bai. Birrindu, hori da, hori da. Hoixe, dako deu. Zeu zai, Bai, azkenen untxu ona, genero ona erabiltzen badezu, Bai, normalen, holaxe, nahiko izangoa. bai. Ondo txikitu. Bai. Aukero, iragazten duzu, pasatzen duzu txinotikan Bai, horrela? bai, bestela, a ber, erabiltzen ona dena oso da, goxoa da, eta bai, genero bai. ona, baina, bueno, bizkat, beti Textura textura aldetik, hone, hori. suabe, kremosidade hori lortzeko, Bai. eta gero irakin ningo deu, eta esne gai, eta... Hori da, beste ontzi bat aterako dut orduan. Eta ja gero bere Garbi honea pasata, ezta? Oso ondo. Vale. Oso ondo. Bai, ni garbituko izut. Bai, Sí. oso ondo. Ya está. Oso ondo ba, eskerrik asko. Bai. Honea botako deu. Hori da, honekin lagundu, pixkan egon, haulaxean listo, pasatzen da. Hor dakazu listo. Holaxe, daukeen kantidadentzako nahikoa daukeu. Bai, eta holako kasutan beti gomendatzen dugu berriz irakitia. Bai, beti, Hori da, beti. beti. Bestela igual alperri galdu daiteke eta Hori da, bai. holaxe. Holaxean, bai. Hau, Eta gero beste, bai, hori xatzen utzi. Osa, beste brillo bat hartzen du baita ere, irakiten danean, eta hori da. Normalen saltsak eta koloi aldatzen dute. Irakite duzen beti pixka gehiu ilundu eta... Eta bere honea etortzen da, Bai, eta oso guzti ondo. hori dana. Esan deuna. Ez negai pixkat, Bai, txantxa bat gehiegi ez, bakarrik tono txori emateko, bai, Eta gurin pixkat. hori da ondo. Holaxe. Horrek behar laguntzen dio, azkenengo loditasun hori Hoxe. krema sensazio hori ematen, Bai, ezta? hoxe. Bai, Toin gatz apur bat botako diu eta Bai. pimienta pixkat ere. bale. Piper beltza, hotxen. Hoxe. Nahikoa. Bestela fuertegi geldituko zaigu agian, eta... Bai. Holaxe. Hori da, bera, azte guzti alkarrekin pasako deu. Etxez ondo pasako behar deu. Hori da, oso ondo, oso ondo. Oso ondo. Bai, ohituta zabe igual kantidade handiak egite, baina, bueno, hemen Bai, baina, bueno, azken pixanaka, razioa etxen razioaren, bezala. hori da, etxen bezala. Lehen baino, etxen bezala. Hori da. Oso ondo. Bueno, gero politia jartzeko. Bai. Honea botako deu, eta gero ja pasauko, nola irakiten daun, ja pasauko gea montajeitea. Hori da, bai. Eta orain gauza banet, ez da, bueno, kasu hau izango da, lehen da biziko platera bezala, ontxuen krema, baina nola ez, izaten geanian Zumarragan Etxeberri jatetxean, naiz eta guk aukeratu zer nahi dugun kartetikan, beti aperitibo bat egoten da, ez da? Hombre, normalen beti koktela eta fritok izaten Frituak. kroketak, eta igual, no, esati, gamba gabardina erara edo Bai, rebozauta. Eta ez bat zuateatzen, jende eskatzen dizu. Bai. Naiz eta, ez dakit egunen baten igual beste aperitibo bat igual prestau edo Bai. igual antxoa ona da garaiko, eta Bai. igual marinauta edo tomatekin, beste Bai, beste bezitasun detalle bat eduki. Eta fritok, Eta frituak, eta hori da. azkenen ja behartuta gare beti ematea. Beti ematea. Bueno, Bai. irakin do, Bai, honea botako deu, hori da. holaxe, eta hon ja montaje ingo deu. Montajea, bai. Mintxen utzi. Ba, ez dakit, milo jantziako bat kapaka hasiko gea jartzen. Bai, Piskat bihundu intzaigu tomatea, baina, bueno, Ez da epa olaxe, barkatu. bai. Xamur-xamurra egongo da jateko. bai, Alberginia, hori da. Kuiatxoa, kuyatxoa, hori kostako zaite, hori da. Eta otorri Ostarranxkak, pare bat jarri dezakegu. bai. Holaxe, epa. Eta zainzuri. Hori da. Pare Kasu bat. honetan, ontxuak krema bihurtuta, pure eginda esaten da bezala, Holaxe. baina gero, bera, Eta hola bukatzeko, salteatuta, ze ondo. ontxu krema. Bixente hasiera ona, bai, txura honekoa.